Eskerrik asko Ana, zure hitz hunkigarriengatik eta batez ere gaur mugaren beste aldetik ekitaldi honetan parte hartzeko egin duzun ahaleginagatik. Hain zuzen ere, muga hori gurutzatzea lortu zuen zure aitak, Jobinok duela 88 urte 2008ko maiatzaren gotorleku honetako 700 lagun presorekin batera egin zuen bezala, ihesaldi banditik bizirik atera zen bakarretako bat. Joan den mendeko 30ko urte konplexu horietan mundua aldatzen saiatu izana delitu zuten, estatuko leku askotatik etorritako 100 preso hemen izan ziren, beren ideiengatik zapaldu eta giltzapetu zituzten lekuan. Horregatik gaurko egun garrantzitsua da, bide hori gotorlekuaren adierazpenekin osatzen delako, memoria demokratikorako leku gisa. Keinuak eta adierazpenak garrantzitsua dira. Nafarroko gobernuak ere 30 urte memoria etorkizuneko balio gisa defendatzen jarraituko dugu. Horrekin batera, bizikidetza, giza eskubideak eta elkarrizketa dira gizarte zuzen eta osasuntsua eraikitzeko zutabeak aurkaria etzai bihurtzen duten eta bestea gizatasunari gabe uste duten diskursoen aurrean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.